Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongietorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Urtarrilak 24 dugu gaurko asteazkena eta gaurkoan alde batetik elkarrizketa bat izango dugu, Lierni Mendizabalekin egoteko aukera izango dugu, bera elkar liburu den ilustrazio eta ipuin lehiaketaren koordinatzailea da eta txapelketa honen inguruko xehetasun guztiak emango dizkigu. Gero mai inguru bat izango dugu Nafarroako bi alketekin, gero ikusiko dugu zeintzuk diren eta zeri buruz hitz egingo duten, eta betiko edukiak. Gero amaieran kiriketan Katxalin Miner idazlearen azkenengo liburuaren aurkezpena emitituko dugu, nola heldu naiz ni oinaino izenburupean, beraz az gaitezen lehendabizikoz efemerideekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1972. Urtean, Guam Guarteko oihan batean bi gizonek Soichilloko izeneko sargentu japoniarra aurkitu zuten. Hor ezkutatuta zegoen Bigarren Mundu Gerratik gudua oraindik jarraitzen zuela pentsatuz. 2009. Urtean, Santander hiritik 22 milietara Espainian erregistratutako olaturik handiena eman zen Klaus izeneko zikloi extratropikalaren ondorioz, 26 metroko olatua, hain zuzen ere. Egunero bezala azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko egunak utzi dizkigun titularrak. Urtarrilak 24 ditu gaurko egunak, albisteekin hasteko alduguko lau parlamentarik babesa agertu diote Laura Perezi gogoeta egiteko eskatu diote zuzendaritzari. UGT Nafarroako idazkari nagusiak bertzalde enplegu plana gauzatzeko galdegin dio Uxue Barkosi eta sindikatuekin jarraituz Komisiones Obreras sindikatuak ere 215 milioi euroak gastu sozialerako bideratu behar direla uste du. Ausardiaz jokatzeko eskatu dio gobernuari. Gizarte ekintza lorrak emandako diru laguntzek 125,3 egin dute gora 2015 eta 2017 artean, eta garapen ekonomikorako departamentuak ikerkuntza eta garapenerako proiektuetan gastatzeko 12 milioi euroko laguntzen deialdia egin du. Aurrera eginez albisteekin eta aurrematrikulak hemen ateioka ditugun honetan, D-ereduaren aldeko autua egiteko D-eredua egunon dinamika aurkeztu du sortzen elkarteak. Eta Nafarroako ikastolen elkartetik berriz, Josu Reparaz izan da Xaloa telebistan aurrematrikulazio kanpainaz solasten. Eta albisteekin bukatzeko gaur arratsaldeko 7:00 Zabalguneko Zibibosean, elikadura eta osasunari buruzko hitzaldia izanen da euskaraz. Egunero bezala, goazen gaurko egunkarietako azalekin eta beti bezala, goazen Diario de Navarra egunkariarekin hastera. Goikaldean lerroburu nagusian, osasun bideak desbideratzeak zentru pribatuetara handiagotzen ditu berriro ere. Alboan gorri, UPNek, PSNek eta PPek Ulaiar eta Beriltzailea hartzen dituen txostena kritikatzen dute. Azaleko argazkian Mercedes Barkin harrapatuta izan zen lekua ageri da. Iruñako Kanal kaleko zebra bidea, alegia. Izenburua honako hau da. 3 biktima dagoeneko zebra bideetan. Bekaldean 3 berri daude. Lehendabizikoan ahal dugu alderdiko 4 parlamentariek Laura Perezi egindako salaketa erretiratzea eskatzen dute. Txakurren gorozkiak eztabaida irekia Iruñean da bigarren berria eta azkenengoan kirolei dagokienez Aloisi eta Doblasen elkartzea Australian. Diario de Noticias egunkarian, goikaldean horiz nabarmendutak bi eduki daude. Lehendabizikoan Osasuna futbol taldeko Borja Lasoren hitzak. Bigarrenean jatorri deitura duten Xotako bi jokalari. Azpian lerroburu nagusian kuatripartitoaren inbertsioak Nafarroa eskubide sozialetan erreferentetzat kokatzen du. Azaleko argazkian emakume bat harrapatutako autobusa ikus daiteke eta lerroburua hurrengoa da.
heriotza eragin duen 3. harrapatzea zebrabide batean. Eskuinaldean beste 5 berri daude. Lehendabizikoan Perezen parlamentuko zenbait kidek txostenaren erretiratzea eskatzen dute. Bigarrenean, Ezkabako babes ofizialeko 95 etxe bizitzen akatsen kontrako erreklamazioa egin diote Plazaolari. Kexak Lizarran udazkenera arte nortasunageri nazionalaren hitzordurik ez dagoelako, 3. Laugarrenean, Puigdemontek ez du botua inoren esku uzten eta bere itzuleraren atea irekitzen du. Eta azkenik, Gaiarre antzokiak Jito Alaien estreinaldia izango du. Gara egunkariko azalean, Goian lerroburu nagusian Ugartekok 2012 urtean baino uneko 10 gehiago kobratzen du ez da baja bat ere akreditatzen. Alboan Kabakaz Lizerantzu familiaren eskutitz publikoaren zati bat hartu dute izenburutzat. Konkretuki galdera bat, sorrarazten diguzun doako minaz kontzientea altzara? Azpian azaleko erdialdean, Otxarkoagako krimenari egiten zaio erreferentzia. Krimen bikoitzak adingabekoen tutoretzaren gabeziak estalgabetzen ditu. Beherago azaleko irudian Lula de Silva politikaria ikusten da izenburu honekin ondoan. Lula ezkerreko gobernuetarako laufareren azkenengo kate maila. Beko atalean 2 eduki daude, lehendabizikoan Puigdemontek itzultzeko keinua egin eta estatua aztoratu egin da. Bigarrenean, gure esku dago mugimenduak erabakitzeko eskubidearen aldeko ekaitz perfektu bat bilatzen du 2018 honetarako. Goazen hedabide euskaldunekin eta berria egunkariko azalarekin hasiko gara. Lerroburu nagusia honako hau da. Durangoko bombardaketa ikertzeko salaketa ere artxibatu dute. Ezkerraldean lehendabiziko argazkia ageri da Turkiaren kontra gerra batean izenburupean. Oraindik berago bigarren argazkian Ada Colau ikus daiteke eta bere hitzak. Alde bakarreko bidetik herritarren erdien gogoz kontra jo zuen Generalitateak. Eta pixka bat gorago zenbait berri ditugu, lehendabizikoan gure esku dagok aro berri bat hasteko baldintzak sortu nahi ditu. Oraindik berago Otxarkoagoko taldeek auzoa garatzeko mahai bat eskatu diote udalari, kirolari dagokionez Iker eta Daniel Bizente aizkolarien hitzak. Aizkorak behar zuen horrelako apustu bat, oxigenoa emango dio. Eta bizigiro atalean marketingaren trajeak. Euskal Herri Erraitiko webgunea ikusi amaituko dugu. Goikaldean ezkerraldean Eneka Maiza Etxarri Aranazko alkatea bere esaldi bat ageri da. Sufrimenduen mapa tresna izanen da etorkizunerako. Eskuinean gastu sozialarako bideratu beharko litzateke hitzarmenetik iritsiko dena. Azpian 3 pertsona hil dira ibilgailuek harrapatuta eta azkenik 12 milioi diru laguntzetan I eta G-ko proiektuetarako. Egin dezagun aurrera gaurko eta aste honetako agenda ikusten. Gaur eta urtarrilaren 31 arte Milagrosako Zibiboxean grafiti erakusketa, kolektibo DBR-ren eskutik, sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 6etan Iruñeako Zibikanen ipuin kontalaria euskeraz, Flobin Istorio eta ipuin izenburuarekin sarrera librea da ere. Gaur arratsaldeko 7etan Zabalguneko Zibiboxean hitzaldia euskeraz, gehiegizko pisua, koipea edo likidoak, izenburupean sarrera librea da, baina 6etatik aurrera goinbidapena hartu behar da. Bihar ostiralean eta larunbatean arratsaldeko 8etan Gaiarre antzokian dantza ikuskizuna. Jito Alai, Arte Aires Bohemios, La Tierra Baila izenburuarekin sarrerak 15 euro balio du. Ostiralean arratsaldeko 7:30 San Jorge Zibiboxean Mom Musicians on Mars taldeak kontzertua eskainiko du urtarrila zikloaren barne, doakoa. Ostiralean gaueko 9:00 Subsuelo Tabernan kontzertua Volta Rock taldearen eskutik. Sarrerak 6 euro balio du. Ostiralean ordu berberean gaueko 9:00 Noaingo Zentru Kulturalean antzerkia Deprimital zen eskutik. Sarrerak 10 euro balio du.
Ostiralean gaueko 9:00etan ere Kanaia aretoan nekez kontzertua eskainiko du lokatzetako igela biraren barne. Sarrerak 5 euro balio du. Gaur eguzkia izango da nagusi, erdi mailako laino eta goi laino batzuk agertuko dira, baina oro har ostarteak zabalak izango dira. Arratsalde gau partean izango da soilik lainotza hori trinkoagoa. Goizean goiz laino itsua sortuko da hainbat tokitan eta baliteke Arabako eta Nafarroko hegoaldeko zenbait tokitan iraunkorra izatea. Gauzak horrela zonalde hoietan giroa goibelagoa eta temperatura aurreikusitakoa baino apalagoa izango litzateke. Temperatura maksimoak orokorrean 14-17 gradu artekoak izango dira, hego-haizea ibiliko da. Ostegunean euritara joko du, lehen orduetan fronte hoz bat iritsiko da eta goiti bera aldatuko du giroa. Euri ugari egingo du, haizea mendebal ipar-mendebaldetik finkatuko da eta hoztu egingo du. Era horretan, elur maila arratsalde gau partean 700-800 metro ingurura jaitsi daiteke. Horrez gain gauean ekaitzaio eta txingorra egin lezake. Goizaldean hego-haizea ibiliko da eta orduan neurtuko dira eguneko temperatura maksimoak. Dezagun zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruin herrian eta Etxauriko herriarekin hasiko gara. Martxoaren 25ean goizeko 11etan Etxauriko krosa ospatuko da. 7 kilometroko ibilbidea izango da eta parte hartu nahi izan ezkero Rock the Sport webgunean inskribatu beharra dago. Oraindik gertuago otsailaren 3an Etxaurik inauteriak ospatuko ditu egun osoan zehar. Eta hurrengo astean urtarrilaren 28ean arratsaldeko 6etan Julieta Esel izeneko antzezlana ikusteko aukera izango da. Amaitzeko goazen Iruñeako berriekin. Gizarte ekintzako alorrak emandako diru laguntzek 35,3ko gorakada izan dute 2015 urtetik 2017 urtera arte, ia 3,5 milioi euro lortuz. Bihar ostirala Zabalguneko eta Ermitagainako merkatu nagusiek esneki osasungarrien doako dastaketa eskainiko dute Eguberrietako gehiegikeriak garbitzeko. Emakume bat zendu da Ezkaba auzoko zebrabide batean izandako harrapatze baten ondorioz. Eta azkenik Iruñeko udalaren webguneak 10 milioi bisita baino gehiago izan ditu 2017 urtean, ia bataz besteko 28.000 bisita egunero. Sukaldari laguntzailea behar da Iruñan, eguneko menua, pintxoa, bokatak, plater kombinatuak prestatzen dakiena. Lanaldia astelehenetik ostiralera, 5:00 9:00 interesatua bidali kurrikulunak fcselekzionbar@gmail.com helbidera. Autotaller batek administraria behar du Iruñan, kurrikuluna bidali personal@manzanos.com helbidera. Arakilen Iruñatik 25 kilometrora Artzaina behar da, aragitako ardiekin lan egiten esperientzia duena, kurrikuluna bidali ealsasua@navarra.es helbidera. Irakaslea behar da, lanbide heziketako irakaslea eta soldatzailean espezializatua, kurrikuluna bidali administrazionabilduaelkarte.org helbidera. Saltzailea behar da, aurra ropa opariak osagarriak bisuteria duen komertzio batean, astelehenetik ostiralera arratsaldez eta larunbatetan goizetan. Kurrikuluna bidali ofertas@navarra.es helbidera. Web horri diseinatzailea informatika teknikaria behar da, lanaldi osorako astelehenetik ostiralera Iruñan. Kurrikulunak bidali almar
2805 elbidera. Metalgintza enpresa batek prentsista behar du, 100 tonako prentsa automatikoakin lan egiteko lanaldi osorako goizez arratsaldez edo gauez txandan aritzeko. Kurrikuluna bidali rrhh.pamplona@ananda.es elbidera. Aseguro eta pensio planen saltzailea behar da Iruñan, lanaldi flexiblea, soldata fijoa gehi osagarriak. Kurrikuluna bidali oficina.agentespsi@elbetia.es elbidera. Metalgintza enpresa batek tailerrerako langilea behar du, ikasketak erdi edo goi mailako mekanizazioa, lanaldi osorako goizez edo arratsaldezko txandan, zizurren aritzeko. Kurrikuluna bidali personaldetaller2018@gmail.com elbidera. Fibra optika telekomunikazio denda batean saltzailea behar da Iruñan, ordutegia goizeko 10:00 tik 3:00 eta arratsaldez 4:30 tik 8:00. Kurrikuluna bidali rrhh@logicaline.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez, bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz, aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Don Esteben.